Bueno, Marije, betxe ikusten zau, zeure hortu zabal eta hondi honetan, udan hemen egon zara, gainera ixexe egunero, praktikamente, esango eke. Bueno, zelako udia izan da? Bueno, ba, bastante zea izan da, uda, bai. Euria indau, baina batez ere lanbroa egon da, eta orduen ba, zea izan da, bai. Orduen hori ekarri da, onguak, ez? Eta egunak be bai izan die ba lainotuta egon arren ba ez dela egon argi nahikua. Zelako usta urten zatu hartengoan. Puf, ba denetik gauza batzuk ondo eta beste batzuk batxarto, bai. Beste nekazari batzukin be, berbetan ibilizaren, eurai, bueno, zelako guztu urten xakoin, zelako udia izan da eurantzat, ez da egitzer komentatu zen hori zeuen artian, ze gainera ondala gutxia txabaltako bat tomatien azokan egon zinain, ez da egit ibilizain berba egin, ba, bueno, zelako udia izan da baita eurantzat. Bai, hau da izan da generala, ez? Hau da bastante hori ba, ezea izan da, lehorra be, eta orduen badanok bastante usta eskaz eukidugu, ez? Bai. Normalien, noiz hasten zai? Bueno, udak sasoiko produktuak eta landaketan eta noiz hasten zai? Bueno, nik hasten naz lehenengo hasieran tomateekin. Ni negutegia daukot, orduen lehenengotan da jartzen dut tomatea negutegien. Baina aurten be atzerot egin dut lehenengo tandia. Bai, hasiera tomateekin. Eta gero ba etorri da hori ba ezetasuna eta hori ta kanpoko lanak ezin, osea lurra ezin dela landu. Bustita zegoen eta naiz eta zeo zer egin ezin izan da. Orduen ba atzeratu inda dana apur bat, ez? Hilabete bat edo holan bai ekaina erdi alderan edo ora holan hasi behar, osea hasi gare sartzen hori gauzak. Bai. Zer gauza sartzen tomatiaz gain? Ba, piperrak adibidez, piperrak bastante berandu, sartu naz. Eta gero, ba beste gauza bai, brokoliak hori anegura begira, ez? Udaberriko daudako gauzak, ba hori kalabazak bai berandu, kalabazinak, eta gero anegura begira, ba esan dutzu, ba, krucifera danak, diela brokoli, azalora, Bruselako asak, horrelako danak, bai. Hilabete berandu hau azitza, gero eta gehiago goztauko da bai guztia urtetia, berandutxo urtetia, hori be nabari da bukaerako produktuan, eguraldixak horretan eragiten dugu? Bai, noski, bai. Ze azkenien zule aurrero landatzen bozu, egunak esaten badie beruak eta argitsuak, ba produktua aurrera doia, ez? Eta bestela geratzen da geldi, eta ez da urteten. Zeure kasuan, tomatiak landatu duzu bebai, eta esan gaike, alde batetik onak, beste batetik esan honak urten dira laurten, ez da? Bai, ni hasieran bastante honak urten ziren, eta eukidot asko abuztuen. Oporretan dagoen jendia, ni tomate pila bat. Baina, gero bigarren txanda jarri dut, eta horrelakoa txarto. Ze, klaro, abuztua izan da, hori egon da lainatuta, ezea, ez daue urixa egin, orduen etorri die tximeletak asko, tuta deritzona agertu inda, arra bebai, hori onguak, mildiu, eta horrelako gauzak, pila bat, eta zaila izan da, bai. Hori beruan eraginez etorten dira horrek? Hori da, bai. Berua eraginez eta hori lanbrua egoteagatik. Eta batez ere tomaten dako adbustuen nire kasuz behintzat, egon die egun pare bat 40 gradu egin duena, eta izan zen hori oso kaltegarria bat. Tomate askok errein ziren eta danak bota inbida. Zer bat aldiz begitan duzu eguraldixa, egunero? Jo, ba, bi gutxienez, bi edo hiru aldiz, bai. Eta udan, hainbeste gora bera dauzenean, lehenengo hori, eurixo egiten dauela, gero bero larrei, ez dakit jor gehiago behikitan da nondiokan. Hau da, hortuan bai egoten dira gauza batzuk, momentuan inbiarrekoak, eguraldi honak inbiarrekoak, ez dakit denpura horretan, gero eta gehiago behikitan da egualdixa. Hombre, eguraldia da,
ba, eguneroko gauza, lehenengo gauza jakitzen zarenien, bueno, jakitzen, ja, atzotik, osea, horrengo egunetik, ja, gabien begiratzen duzu zelako eguna egingo dau, eta ba, landaketa egiteko edo gauza bat itzeko, eta igual, ez dakit, igual daukutzu gauza bat jarteko, igual porruek adibidez, eta ikusten duzu guraldixa, ba, hori xeango dau, ba, ezin duzu, orduen atzerotu egin behar da, ba, nire kasuen hori pasau jat, ez? Normalien porrua landatzen dut, ba, izaten da ustaia bukaeran, eta hoin ba, ba danok abuztuen sartu dut. Porque ezin zan lurra zagoen ondo. Esaten da urtetik urtera geroz eta uda beruagoak egiten dauela, geroz eta temperatura altuagoak, horrek bebeti ekarreko gauzak bueno, atzeraketia, oin komentu duzun moduan. Ez dakit urtetik urtera igartzen duzun geroz eta atzeratxua, geroz eta gehiago tardaien den, produktu horrek sartzen. Bueno, ez, iaz, gero eta berandu, ez, normalien, iaz, nire kasuen ondo, osea, justu igual garaian, baina bai, egisa da, ba, hori aldaketak, guraldiaren aldaketak, ba, nabarmena di, ez, igual, ba, oin hotza, gero berua, gainera, produktu batzuk, bero asko itxen bada, ba, loretara joaten die, eta gero ja, ba, loreta joaten bada, ba, ez dala egiten behar den moduen, eta ez dau balio, hori da. Klima aldaketia be, realitate bat da, eta horren adibide da, udak geroz eta beru hauak diala, ez da igarri dozun be bai, ez bakarrik iaztik ona, baizik eta azkenengo urtetatik, aurtengo urtera. Bai, bai. Igarri da pila bat. Gainera, bueno, hasi eran oin dala ez dakizen bat urte, ba, dana zan, bueno, ba, bere garaian, gutxi gora bera, ba, hori linean berdinen, ez? Guraldixa, baina oin aldaketa gero eta beru hau, eta gero izaten die kontrastiak, ez? Ba, oin adibidez oin iraian, ba, jo, ba, egon da egun batzu lehenengo 15 aldia, ba, hotza egin dau. Ez, gabien bastante hotza, egun indela bastakit, azte bete, ba, gabak 5 gradu, nire kasuen hemen, 6 gradu, orduen hori ba, batzuen dako, kultibo batzuen dako, batxarra da, tomaten dako adibidez, bai, ez da lagiltzen. Ez da, ja aurrera begira jarri zaren, eta aurren gaztetan zer eguraldi ingoa benen behitu duzun, ze Leicester ja baitxatokokoan eguko produktua, ja batzuk sartu duzula esan duzu, baina ja negura begira jartia, ez da, gitzea aurre ikuspen dakotzun. Bueno, nik ikusita dagoet ja eguraldixa, bueno, gehiena ba, sartuta daukot, baina bueno, ondio badauko sartzeko azalorak eta brokoli batzuk kale be bai. Eta gero espinaka, berandutxu hau espinaka sartuko bai. Hor, neguan be ikusi oso atzeratu injala. Bueno, produktua sartzeko garai hori edo produktuak eskuratzeko garai hori, hortutik aterateko. Bai, gainera nabil pentsatzen gero eta igual berandua jarri gauzak, osea, barazkiak, ze normalian bero itxen daue eta neguko barazkiak hotza behar daue, orduen, lehen esan dudan moduen. Jarten bozu neguko produktu bat eta beroaldi bat etorten bada, ba, txarrera doia, ez, loretara joaten da, eta ez duzu gero bota biozu. Orduen ba pentsatzen da bila ber datorren urterako ba igual atzerago landatzia bai. Ba Marija eskerrik asko bitintxo adin judan errepaso hori, negura begira beste aurre ikuspen dauen ja ba sortia dauen, ez zeuk esan moduan hotza egiten dauen, ba bueno, produktu bukaerako produktu hori ona urten deixan. Hori da. Bai. Eskerrik asko. Venga, eskerrik asko.